guk ez dugu ukinoz egolan, zer esango dut, ba, peregrinan zinio edo lako estiloko, edo kanpoan erakusketak egiteko ohiturarik ez dugu guk. Eta orduen, baina hemen komisioak eraginda, sortzen da, zergatik ez dugu egiten guk alako ekintza berezi bat. Eta ekintza berezi hori, kokatzen da, urkizolako igoera baten lehenengo. Zergatik egiten dire, erantzun oso ona ukita belako. Erantzun ona. Eta, batzutan, erregiten diren errefizinio batzuk edo, ondo dagoz, baina parrokizetan gelditzen dira. Baina, karo, kanpora urten, kanpora adi gauza bat egin, horloko manifestazio bat, eta igoera bat, bakebakien, pankartak asaurretik direla, eta obispoa budurala, eta, oso onartu baizen da, eta erantzun handi eukide honek igoerok, eta urte batzuetan indarra hundi bat eukibada be, gero egu apur bete horre difumineo egiten gara, ez da? Galtzen, apur bat indarra galtzen goa. Eta gero dator, Armentiakoa, ja hori da, beste gauza bat, Eliz Barruti artekoa, eta, obispo guztizekan presente direla, hori izan zan, aparteko ekintza bat, benetan edarra eta ospetsua. Gero azten dire, ziortzako igoerak, ez da? Hori beste gerorago baten da, hori nio den urte gitsi direla, horrek egiten zirela, eta horbe, horre erantzuna, normala danez, bestiek Eliz Barruti osokoak ziren. Horbe dana konbitatzen dira, baina egiteta, apur bat, Euskal Mundukoa dala erantzuna handi joga bestiena baina. Eta gero, bai urkizolan eta bai hor, ez da bakarrik gora igotea, gero goien egiten dira ekintza batzuk, ez da, horrepe ondo prestauta, ondo egokituta, eta jenti parte hartzen dagoela, eta otoiz giroan egiten diran ekintza batzuk oso edarrak eta jentiengan ondo jausten direnak, ez da. Bueno, ni neure esperientziatik esango neukena, da, hor, sensibilidade bat eukidogula horretarako hasieratik anera, hasieratik ondo, sensibilidade bat. Gero, zer egin dago, eleiztar moduan edo, ze erantzule mondugun hori beste neurri bateko gauzi da. Nik uste dut, apurka irabazten joan garala, konturatu garala guk herritar moduen eta bai kristau moduen situazio horreri erantzun bat emor bihar geuntzela, eta neurri baten, ez dut esango barriro, ez dakita aparteko guzti, baina neurri baten, baina interes handizagaz eta momentu batzuetan ganera jente askok parte hartuta erantzun on bat egon dela.